1952an ospatu zen azkeneko aldiz boxeo borrokaldi bat Bergaran. Aurreko zapatuan, 70 urte eta gero, Erringa Ipineben municipalian 8 borrokaldi egin zituzten eta ondorengo elkarrizketiak girotzen hasteko ikusi irudi honek. Boxeolari gazte amateurrak izan ziren protagonista borrokaldixetan, guztira 16 egon ziren eta horretako bat gaur gurera etorri da bisitan Josu Zalakain Atzaldeon. Atzaldeon. Irudi honek ikusita, zer? Nolako gorputzaldixa? Jo, pixkat emozionau itxen ez, ez? Porque justo neurte tetziak izan ziren bebai, eta danok talde osuak inginen kriston lana, eta dana oso ondo irten zen, eta fizinu gabe horra topera hon zen, eta egun perfektu da, bai. Jaialdi borobila izan zala esan geike orduan? Bai, dudagari, bai. Penia junginala taldeko bost eta batek ezin izan zebala irabazi, baina, bueno, kriston burrukaldia egin zeban, dana emun zeban, eta, bueno, nik uste berabe gustora onbidala indako lanakin. Josuzuk, gorka belauntza eukizeben kontrarixoa moduan, uste gainera gorkaren dako be estreineko borrokaldixa zala. Nola joan zan borrokaldi ora zemat denpora izaten da alakoetan? Amater mailan izaten dira 3 asalto eta bakoitza 3 minutukoa. Eta asalto artean minutu bateko deskansua. Ni gorkaz neban ezautzen, ez daukat ikusitza bere burrukai, porque zeukan inda baina arte bapes, ez nekixen eskertixa zan, eskumatixa. Orduan pixkat, ez jakinda oso ondo zela izango dan bestia, zoiaz pixkat nervioso ez. Baina, gu ibiliga pila bat entrenatzen, eta fizikamente eta oso ondo ikusten nintzen, eta orduan horrek konfiantza mun zoztan eri. Eta gainera etxian, ze Bergararra zuzeu, Erringa aipatu dut Bergarako municipalian, girua ikusi dugu, jende pilatxo bat. Ez dakit etxian lehiatziak edo borrokaldixa etxian izatiak alde egiten dauen, edo urduritasun maila hori ondiokan eta haundixago izatia ekartzen dauen. Igual presiño aldetik bai emuteotzu pixka presiño gehiago ez, baina gero nik uste konbatiak hasitza, jendean berotasuna eta igarritzen dela eta animoak emuten dotzula. Jakina etxekuak, lagunak horregoten dira, ez? Lagunak, familia bai etorri zan ikustera, azkenean neurtia zian eta dana nahi zeben pixkat ez da horren parte izan, ez? Eta oso ondo izan, bai. Zure borrokaldixa, espero moduan joan zan? Egiza zan da nekizien espero, baina, nahi neban moduan joan zan, bai. Gauzak bastante ondo irten jaten, golpe batzu jasun nitxun sobran esango ginen, ez? Baina, ondo, generalian ondo joan zan. Boxeua kanpotik ezagutzen dugun ondako, edo, barrukuak, tripak eta ondo kontrolatzen ez dugun entzako, nola planteatzen dau batek olako borrokaldi bat? Zaila da, ez? Azkenian guk entrenatzen dugunean, gure entrenadoriak itxen dozku pixka potentzia bakoitza dukun gauza honak, ez? Badidez Andoni gaur ez da etorri, baina Andonin nik esango nuke alde fuertia dela, jotzailea dela, eta pixkat hori lantzen dago berak, ez? Nik adibidez pixkat hankekin ondo mogitzen naiz, eta pixkat hortara enfokatzen dugu entrenamentuak, eta kombinazioak eta hortara enfokauta. Orduan, bakoitzan alde fuertiak gogortu, eta alde txarra hobetzen saiatu. Eta gero horixe berori, Erringan, hau da, momentuan borrokaldixan da, gero praktikan ipiltzen duzu. Bai. Eta nik uste ikusi zala, ez, pixkat indako lana. Porque 2 hilabete topera entrenatzen, astean 6 egun, gogorra itzen da gero, baina, bintzat
ring gainean erakutsi albozu ikasitako dana, behintzat merezi dago, ez. Boxeuak emuten dau estrategiarako aukerarik? Bai. Amateur mailan igual zoze gutxio, porque asalto gutxiago dira eta denbora gutxiago daukazu estrategia kompleto bat eruateko, baina, bueno, bai. Modu txikixauian, baina estrategia geruan izke, bai. Zugaten zara planin batekin buruan, ez eta gero, pentsatzen dut, borrokaldixak berak bakoitza bere lekuan ipintzen dagoen, ez da? Bai, hori azkenean nola izatea. Igual lehengo golpiakin ja zure ideia naia juteia pikutera, baina, bueno. Bai, ni pixka neukan pentsauta hori, mobitzia, saiatzia jotzen eta era niri gutxi jotzia, ez? Eta, bueno, diska, baina lortu negan, bai. Artian be, golpe batzuk, geixau, espero baino geixau jaso zen itxun. Bai, nahi nebana baino geixau. Bai. Espero azkenean ez dakizuz espero, ez? Baina nahi dozuna da gauza bat eta, bueno, beti ezin da perfektuatea, baina, bueno, ondo, oso ondo funtzio. Hori zapatuan, eta gero domekan, nola reakzionatzen dago gorputzak? Ze, bueno, dia hiru borrokaldi, dia motxak, baina intensuak dia eraberian, gorputzak nola absorbitzen dago hori? Ba, nik uste konbatia bera baino dala egun osoko estresa bestia, porque pesajia euki ginen bai, eta pixkate gu danok ez, baino asko rekortatzen junginan pixua, bilabete hauetan, eta azkenean luze itxen da, gogorra itxen da, eta danan estresa hori nik uste dala saiagoa konbatia bera baino. Orduan domekan nolako gorputz daukan Josuk? Nekauta, baina, bueno. San Martzial egun hasian, gure herrixan, eta ospatu ginen, eta ondo entzan gai. Pixuak, ze importantzia dako boxeuan zuen kategorixetan? Bueno, guztixetan, baina gramotxo batzuk nahikoak dira zertarako? Gehixegizko gramotxo batzuk? Normalian gelditzen ga pixu bat, ni gelditzu nintzen 74 kilo maksimo. Horti bera nahi dozuna pixau zenke, baina ez da konbeni bez askoz gutxiago pixatzia, porque pixu diferentzia ondixa baldin badago, golpiak desberdinak dira. Nik 73,5 kilo eman itxune baskulan, eta hoxe, azkenian pixua galtzen, porque ni berez 76 bat kilo pixatzen ditut. Eta hoxe, kosta huitzen da, baina, bueno, azkenian nahi bozu eta saiatzen basa, juteza rekortatzen eta hoxe. Bueno, gero emaitza ikusita, esaten duzu, benetan merezi izan dago, ez? Hori da, bai. Josurekin batera, asteburu honetan be lehiatu da Andoni Kortabarria, gaurko gure gonbidatua izan behar zen, baina azken orduan, eskuan min hartu duen zapatuan, eta ezin izan da etorri. Hori be Bergararra, baina arrasatear bat egon zen, borrokaldixetan, Yasin Butxar, eta bukaeran, bere borrokaldixan bukaeran, berarekin berba egiteko aukeria beku geben. Bueno, al principio entra muy nervioso, pero bueno, cuanto más avanzaba el combate, pues más seguro me sentía y tal. Los nervios es normal tenerlos, pero cuando ya entras se te olvida todo y haces lo que hacemos, entrenar y boxear. Y sí, sabíamos que era un tipo pues agresivo, que tiene pegada, pero he estado hablando con mi entrenadora y tenía que moverme y salió bastante bien. Los combates se ganan con la cabeza, no con los músculos. Borrokaldixak buruakin irabazten iria, iritze berekoa zara? Bai, guztiz ados. Azkenean indarrak kontrol barik ez dago ezetako bihar. Orduan estrategia lehen komentau duguna eta burua hotza aukitziak, ez berotzia hor, porque askotan berotzen basa, guardia jute jatzu, o azte jatzu beste gauza batzuk, eta azkenean ez da konbeni, ez? Bestia pixka listu aldin bada gauza horrek ikusitzen ditu, eta aprobetxau ditzen ditu. Eta orduan Yasinekin guztiz ados. Baina ez da xamurra izango, ez? Ez berotzia edo ostasun hori mantentzia, holako kirol intenso batian. Bai, hortako entrenatzen dugu, ez? Gauza horredanak entrenamentutan be ikusten dira, eta lantzen dira. Eta hoxe, ni guztiz ados Yasinekin, bai. Eta nola heldu zen Josu Zalakain boxeo mundura, ez dakit, etxeti datorkizun edo besteri barik? Ba, itxai gustau izan jako beti, ez, boxeoa, baina niri be txikitatik boxeo izarrak eta baten beti ikusi izan dut, txikitatik, eta hasieran karaten ibili nintzen, urte asko, 7-8 urte, gero lahinean eta esanean, boxeoan apuntauko naiz. Eta engantxau zoztan, eta orduntik, lau bost urte, igual, lau bost urte, eta oso gustora.
Zoraluzeko, Zorabox taldeko kidiak zai, entrenau be han Zoraluzen iten zai, eta zuen entrenatzailea da emakume bat. Ixa Rodríguez, bai da emakumezko boxeolarien artean erreferente bat, baina ez da oso ohikoa, ez? Emakume entrenatzaile bat eukitia. Zure horrek ez duzu inongo arazorik sortu? Ez. Nik uste guztiz kontrakoa, gainera bera beste ikuspuntu batzuk dauzka, eta oso entrenatzaile hona dela esango nuke, eta bai, ez da oso ohikoa, baina bueno, beste bat gehiago. Ikusi dugu iruditan, sarrerako iruditan, ez? Ospatzen benetan bere boxeolarien garaipenak, ez da? Bai, jo, eske danok kriston taldea indau, kriston pina indau, azkenean ordu asko dira batera, eta normala, ez? Sentimentu asko dare hor asko jokatzen da, bueno, ez da asko jokatzen, baina, bueno, entrenautako dana azkenean ikustia, politxa da. Nolakoa da Ixa, entrenatzaile moduan? Zorrotza da? Exigentia? Izan behar danean, bai. Eta eskerrak, bai, ez? Bestela esan gauzako lehirtengo. Bueno, berak esan zozkun, Ixak esan zozkun, zapatuan lanpetuta egongo zala, baina hartuko bela tartetxo bat gurekin berba egiteko. Ze entrenatzailea da, baina antolak eta nik uste dut bere ekimenez egin zala zapatuko jaialdixak boseo gaua, eta beraz, hauxe Ixak, han municipalian bertan kontautakoa. Bueno, Ixa, zoriona, batez be antolakuntza gaitik, paregabea izen dau. Ze modu sentitu zare? Oso ondo, primeran, batez ere jendiakin, oso gustora egon naiz, muy arropada, super ondo. Entzetan dute olako bela bat antolatzia ez dela errexi izango, ez? Ez da erreza, baina, bueno, 10 urten noia munduan ja, eta zehose ikasiot, eta pasua emondot, eta ja urrengo ronka ba izango da, hemen inguru, ez dut zuret esango nun, baina hemen dik inguru. Zelan datorra, Ixa, Zora boxeakoa bintzat, zoragarri? Bai, a ber, oso ondo junda dana, borroka guztiak ondo jundira, Zora boxeakoak primeran, esan behar dut, oso, bueno, asko entrenau dute, eta merezi duta. Bueno, 70 urte Bergaran entzala hitzen boxeo belada, ez dakit basakitzun. Bai, baznekien, bai. 1992 azkena izan zen, bai. Eta hori 2022an, horrengoa. Eta geixo etortzeko, eskerrik asko. Bai, zuei, agur. Bere berbetan ikusten da, satisfazio, emozio puntua, ez? Oso sentibera. Bai. Bera olakua da, eta azkenean olako ekitaldi bat preparatzen bera estres asko euki dago, ez? Porque gauza asko dira, batera, danak, eta azkenean ondo irten dela ikustia, normala, ez? Pixkat emozionata gotia eta posik. Ulertzen dut gainera, bere berbak entzun da, boxeuan beste kirolen moduan, ondo entrenatzen baldin bada, gero emaitzak, ez dut esango bakarrik, baina xamurra hueltzen dira. Bai, hori hola, kiroldanetan ikuste hola dela, ez? Gero eta gehiago entrenau, gero eta errezago irtengo jatzu ikasitakoa. Zapatukoa etzan txapelketa izan zen, jaialdi moduko bat, ez apurtxo bat boxeua erdigunean ipintzeko eta jendeak ikusi deixen, boxeua kirol sanua dala. Bai. Ze ikusten geben gainera borrokaldi bukaeratan besarkadak eta bestelakoak. Bai, eta jende asko esan dozta ez, hasiera batetan pentsatzen zela boxeua modu batekoa zala, sekula ez zeukala ikusitza eta guri ikusita gero pixka txipaldatu jakola, eta horrek niri postu itxen dozta, motibo itxen dut. Baina gero txapelketak eukiko dituzue, nola planteatzen duzu edo, nola dago antolatuta boxolari baten denboraldia? Itxen dira, olako beladak itxen dira noizian behin, ez, herri desberdinetan, hemen inguruan, guk nik azkenengo hainean, bakarra daukatin da Andonin kontra. Ondo. Bai, eta hori izan zen pixka rodaje moduan, ikusteko zesan rin batera igotzia. Eta gero izan da hau lehenengoa benetakoa esango ginuke, Bergaran. Baina itxen dira, herri desberdinetan itxen dira beladak, eta gero izaten da Gipuzkoako txapelketa, eta Euskadiko txapelketa bai, eta gero klasifikau zinke Espainiako txapelketarako, baina horreia beste hitz batzu dira. Hemendik kanpora beste baiara batzutan, ez dakit Bizkaixan, Araban, Nafarroan, edo beste erkidego batzutan, boxeua edatuagoa dau, geixo praktikatzen da? Nik uste Euskal Herrixan nahiko edatuta dagoela, baina batez be Bizkaian. Bizkaian afizio asko dago, aspalditikan gainera, eta hoxean afizioa badago, eta jendia be gustatzen jako ikustia, eta afizioa badago, bai.
baina ulertzen dut isaren arrimuan, hemen baiaran be, ze gero isak berak be badako hemen, beste taldetxo bat, guztira 100 bat lagun edo zabitzie berakin, esan gura dut, bere arrimuan. Bai, hemen Gipuzkoan be, gainera gero eta jende gehiago hasia animatzen, hemen azkenengo bergako beladan Gipuzkoara bakarrik egon ginen, bueno, bat kenduta, bat Bilboko esan, baina hoxe, azkenean Errenterin, Donostin, badare gimnasisuak, eta gu zora luzen badauko, eta gero beste batzu behasain aldetik, eta badare, eta nik uste gero eta jende gehiago animatzen dela. Etorkizuna bermatuta dau, baina nik esango neuke ikusentzuliak be badituela boxeuak, hau da, zaliak, ze adibidez, zapatuan, hau aldez aurreko salmentan, 300 sarrera salduzia. Bai, azkenean lagun asko ausko bai, ez? Hori bai. Bai, eta eskertzen da, danak ikustea etortzia eta animatzea etortzia, eta hori, esan dut zuten, asko sekula ikusi barik, ez? Eta pentsatzen modu batera zala, eta azkenean aldatu induen jaku etxipa, ez? Onera, eta hori eskertzen da, eta motiba bitzen zaitxu. Eta hurrengo erronka, zein dagotzu gorriz markauta, zeo zerola buruan? Oingoz ez, baina, bueno, helduko da, bai. Oindio deskanso pixkat, gorputza eskatzen dozta, así que trenatzen jarraitxuko, baina, bueno, oindio ez daukate zebe pentsauta. Baina ez hastian, zei egun? Ez, gutxitxo, hastian 3 bat egun edola. Boxeuak emuten dau, adibidez, abuztu osoan entreno barik egoteko, gero iraia oso gogorra izan ez deixen? Gu naiz eta oporretan ibili, bueno, beti ez, baina ni bentsat kirola itzen dut, okorrika itxera irten, o lo que sea, soze, ez, porque bestela buelta gero oso gogorra itzen da. Baina, bueno, gu pretemporada mouko soze itzen dugu, ziren fisikua pixkate lantzen dugu, eta gero ja urti aurrera doian nahinean, teknika, eta gero ja konbatia baldin bauko, esparrinekin eta aztenga, eta hoxe. Du barik ez dakot, aurreko zapatuko boxeo beladak, zehozertarako balix izan badau da boxeua erdigunean ipintzeko, eta guk boxeolari gazteak ditugula ikusteko, eta etorkizuna handikoa. Eta azkenean esan dut zuten ez, jendiak sekula ikusi gari zeukana, behintzate pixkat hori ikusteko zelakua dan, eta gustau bat jakue, hori eruaten dela. Josu, eskerrik asko, gurekin partekatzi garren zapatuko esperientzia eta beste bat arte. Eskerrik asko, agur.